Zer ikusi ahal izango dugu gaur? Bueno, tratu txarrei buruzko obra bat egingo dugu, 5 aktorerekin, eta obra honen bidez pixkat, hurbildu nahi diogu ikusleari, errealitate hori, ez? Errealitate gordina, askotan nahitzen dugulako egunkaritan, edo entzuten dugu irratian, baina ezakegu zer den horrezkutatzen dena, eta pixkat, obra honekin, nolabaiteko empatia sortze dizu, tratu txarra jasotze dituen emakumearekiko, eta pixkat sartzen zea, errealitate hortan, eta honen bidez, pixkat lagundu gure zeregina bai da pixkat kontzientziatzea, eta zea txiki bat, ekarpen txiki bat egin badezakegu, nahikoa pozik horrekin. Ze publikoari dago zuzenduta obra? Aurrak enduta adin guztitako publikoa, azken finean, aipatu bezala gizarte osoa eragiten digun zeo zedelako, eta nik uste ondo dagoela zarragoak edo gazte xiogeak guztiak kontzientziatzea honi buruz, eta ikustea zer den gertatzen nahi dena. Gustu handia izan behar du, orain dela gutxi Kutxak obra hau premiatu izana, ezta? Gila esan Rafael Herrero idazlearen obra bat da, eta Donostia Hiria saria jaso zuen iaz, eta horren hildotik edo erabakizuten aularatzea, eta azkenean egon ginen idazleakin berarekin hitz egiten, eta beak esaten zuen beretzat pasada bat zela, ez? Paperian edo kajoi batean gehatuko zen obra hoi, saritzea, eta gero gaina aktoreekin benetan ikustea bere ametxoi gorpuzten zela, beretzat pozpozik zeon, oso pozik, eta gero emaitzarekin ikustoa gehatu zen, beraz, a ber. Lehenengo aldia da Tolosan antzesten duzuela? Bai, egon gehan doainen, aurreko hastian egon ginen, eta, hau da lehenengo eguna, egon gehan hemen. Eta gero, nondik ibiliko zarete? Egongo gea deferian, antzerki jaialdi batean, Donostin egongo dena, geho baitare, Gipuzkoan, ezakitu hain gehiago, Bizkaian baitare, Arrigorriagan, Saurin, Gipuzkoan Beasainen, eta tirakaber emanaldik gehiago bateako zaizkegula pentsatzea, eta ikusko ego.